Gaurkoan funtzio esponentziala aztertuko dugu. Alegia, I berdin A ber isa motako funtzioak. Baina bideo honetan bakarrik A bat baino handiagoa denean aztertuko dugu. Az gaitezen horretarako berreketa simple batzuk aztertzen. Biren berreketak. Bi ber 0 baldin badugu, badakizue bere emaitza bat dela. Bi ber bat idazten baldin badugu, bere emaitza bi da. Hau da, berretzaileari 0 balioa ematen baldin badiogu, berreketaren emaitza bat izango da. Berretzaileari bat balioa ematen baldin badiogu, berreketaren emaitza bi izango da. Modu berean, bi ber bi egiten baldin badugu, emaitza lau da. Hau da, berretzailea bi izanik, emaitza lau izango da. Baita ere, bi ber hiru, 8 da. Hau da, berretzailea hiru baldin bada, berreketaren emaitza 8 izango da. Hemen jarritako balioak puntuen koordenatuak dira. Hau da, isa 0, I bat. Marraz ditzagun. Ikusten duzue, lehenengo puntua 0 bat puntua dugula, berretzailea 0, emaitza bat. Bigarrena puntu hau izango litzateke, bi ber bat, bi. Hirugarrena, bi ber bi, lau. Laugarrena, oazen, aztertzera nun dagoen. Hemen, bi ber hiru, 8. Hurrengo bat, hurrengo izan daiteke, bi ber lau, 16. Azter dezagun hurrengoa. Bi ber bost, 32. Eta azkenik, nahi baduzue, bi ber 6. Eta bi ber 6, askoz gorago dago, bi ber 6, 64. Puntu guzti horiek, lerro baten bidez, edo kurba baten bidez, lotu daitezke. Eta horrela, funtzio esponentzial bat lortuko dugu. Zein da funtzio esponentzial hori? Hemengo hau. Ikusten duzue, funtzio honek edo kurba honek punto guztiak lotzen dituela. Eta zein izango da bere forma analitikoa? Honako hau. I berdin bi ber isa. Isari balioak emanez, I lortuko dugu. Baina azter dezagun orain kurbaren eskuinaldea aztertu dugu, hau da, ordenatu ardatzaren eskuinaldean dauden puntu batzuk aztertu ditugu, azter ditzagun orain alde negatiboan, hau da, ordenatu ardatzaren eskerretara edo abzisa ardatzaren eskerraldean dauden puntuak. Eta horretarako grafikoa pizka gehiago hurbilduko dut. Demagun, sartu beharrean isa balio positiboak, sartzen dudala isa berdin minus bat. Zer gertatuko da? Ik hartuko duela honako balio hau, bi ber minus bat, badakizue berretzailea negatiboa denean horrela idatzi dezakegula, eta horren balioa 0,5 dela. Hau da, isa minus bat denean, I minus 0,5. Marraz dezagun, irudika dezagun, puntu hori. Hori izango litzateke puntua. Egin dezagun gauza bera, isa berdin minus bi denean. I zein izango da? Bi ber minus bi, berdin bat zati bi ber bi, horrela idatzi daiteke, eta honerren emaitza laurdena. Eta laurdena amartarretan jarri ezkero 0,25. Hau da, isa minus bi denean, funtzioa hemen aurkituko dugu, 0,25ean irudika dezagun, hori izango litzateke. Azkenik, isa berdin minus iru baldin badugu, I berdin bi ber minus iru. Zatiki moduan idatzita,
zortzirena. Eta zortzirena zenbaki dezimaldun bezala idatzita, 0,125. Hemen irudikatzen baldin badugu, hemen izango genuke puntu hori. Beraz, ikusten da, ze forma duen funtzio esponentzial batenek. Kasu honetan, bere berrekizuna bi izanik. Demagun, berrekizuna bi izan beharrean hiru dela. Hau da, 2 ber 0 egin beharrean, guk egiten dugula, 3 ber 0. 3 ber 0-ren emaitza bat da, baita ere. Hau da, berretzailea 0 idazten dugunean, i edo berreketaren emaitza bat da. 3 ber bat idazten baldin badugu, emaitza 3 da. Hau da, berretzailea bat izanik, emaitza 3 da. Gauza bera egin dezakegu 3 ber 2-rekin. 3 ber 2 berdin 9. Hau da, isa edo berretzailea 2 denean, emaitza 9 izango da. Irudika ditzagun puntu horiek. Lehenengoa, hau da, 0 bat. 0 bat puntua badago, bai? Hemen koinziditu egiten dute. Hurrengoa ezin da, bat 3 puntua. 3 ber bat, 3. Zein izango da hurrengoa? Ba, askoz gorago egongo da hurrengo hori. Hemen duzue. 3 ber 2, 9. Eta askoz ere gorago, orain ikusiko duzue, 3 ber 3, 27. Beraz, badago beste kurba bat, balio horiek lotzen dituena. Zein da kurba hori? Ba, kurba hori mota honetakoa da. Eta zein izango litzateke bere adierazpen analitikoa? Ba, i berdin 3 ber isa. Baina zer dezagun kurba hori gertuagotik. Eta joan gaitezen abzisa ardatzaren ezkerreko aldera. Ikusten duzuenez, bi kurbek hemen koinziditzen dute, 0 bat puntuan. Baina gero, 3 ber isa funtzioa 2 ber isaren azpitik pasatzen da. Nola da hori? Ba, azter dezagun punta bakarra, hori pizkat ikusteko. Demagun, isari minus bat balioa ematen diogula. Zein izango da iren balioa? Ba, i izango da 3 ber minus bat berdin erena. Eta nun dago minus bat erena puntua? Ba, orain irudikatuko dugu. Hau da, minus bat eta erena, 0,333 periodo, bai? Hau da, kurba hau, 3 berriza, 2 berrizaren gaineti dago abzizaren eskuinaldeko balioetarako, hau da, balio positiboetarako. Eta balio negatiboetarako, 3 ber isa azpitik pasatzen da. Beraz, ikusten duzue, ze forma duten funtzio esponentzialek. Baina demagun beste funtzio bat irudikatu nahi dugula. Adibidez, i berdin 10 isa. Gutxi gora bera nun egongo da 10 isa. Kontutan izan, hau 3 berriza, hau 2 ber isa dela eta hau 3 berriza. Beraz, logika erabiliz, 10 berriza berrekizuna handiagoa denez, gainetik egon beharko da. Hori, abziza ardatzaren eskuinaldean. Eta zer gertatu beharko litzateke 10 berrizarekin abzizaren eskerraldean? Ba, azpitik pasatu beharko litzateke. Eta horretaz gain, honen kurba edo honen adierazpen grafikoa 0 bat puntutik pasatu beharko da. Egin dezagun irudikapena eta konproba dezagun. Hori da. Hemen beste bi kurben gainetik pasatzen da, hemen azpitik doa eta hemendik pasatzen dira kurba guztiak 0 bat puntotik. Gauza bera egin dezakegu, edo irudika dezakegu, i berdin 1,5 berriza.
Logika berdinari jarraituta, hau bi berriza baldin bada, 1,5 berriza honen azpitik egon beharko da. Hori bai, izaren balio positiboetarako. Eta izaren balio negatiboetarako, hau da, alde honetan, kurba gainetik joan beharko da. Konprabatu dezagun eta irudika dezagun. Ikusten duzuenez, 1,5 berriza hemen azpitik doa, puntu honetatik pasatzen da beste guztia bezala, eta ondoren, balio negatiboetarako gainetik doa. Orain, zuen kontura, honako funtzioak zuen kuadernoan adieraztea, eta gutxi gorabehera marraztu beharko duzue, nun kokatu behar dituzuen hauek erreferentzia harturik. I berdin bost ber isa, I berdin 1,1 ber isa, eta I berdin 1,7 ber isa.